baina txuletak ebaten hola, nola aurkitzen naizen larri. Zuk zeuk ebaki zaizkidazuta ez dauzkadanean ekarri. Zuk zeuk ebaki zaizkidazuta ez dauzkadanean ekarri. Jakitun hortarako esku bat bakarra nahikoa dela. Ezur guztiak emango dizkite izazakurrei bezala. Ezur guztiak emango dizkite izazakurrei bezala. Laguntasuna mito bat dugu, hoixe nire akordua. Pelukeratzat nahi banauzuzuk 15 euro ordua. Pelukeratzat nahi banauzuzuk 15 euro ordua. Deitu zaidazu nahi dezunean WhatsApp edo email mezu. Eramanta ekarriko zaitut erretz ez baldin badezu. Eramanta ekarriko zaitut erretz ez baldin badezu.